Egunon, ezagutzen alduzuen bai Euskarari ziurtagiria, eremu sozioekonomikoa Euskararen erabilera areagotzeko asmoarekin lanean ari diren enpresak, saltokiak eta eraguztietako entitateak identifikatu, aitortu eta pausoak ematen laguntzen dituen tresna da. Bai Euskarari ziurtagiriak hiru maila ditu. Euskararen bidean, zerbitzu euskaraz eta zerbitzua eta lana euskaraz. Maila bat edo beste baten eskuratzeko honako lau irizpideak kontutan hartzen ditugu. Langile edo kideen hizkuntza gaitasuna, irundi korporatiboa eta hizkuntza paisaia, kanpo hegemanak eta azkenik barne hegemanak. Ziurtagiria lortzeko prozesua oso erresa da, eta elkarteko teknikariak hor dira zuen laguntzeko. Lehenik hizkuntza egoeraren azterketa egiten dugu. Ondoren emaitzak neurtzen ditugu eta planifikazioa egiten da helburuak, epeak, arduradunak eta baliabideak zein izango diren zehaztu. Pauso horiek egin eta zein ziurtagiri maila dagokizuen zehazten da eta ziurtagiria lortzen duzute beraz. Noski ez ari diren helburuak betetzen laguntzeko informazioa emango dizuegu. Bai Euskarari ziurtagiria urtero behitzen da eta elkartetik jarraipen, ebaluazio eta sustapen lanak egiten ditu. Beraz, Bai Euskarari ziurtagiria lortzeko interesa batzen dute, bi modu dituzute gurekin ahemanetan sartzeko. Batetik, baieuskarari.eus webgunean sartuz eta dugun autodiagnostikoa betez, hori bete ondoren gu ahemanetan jarriko birazuekin, eta bestetik ohiko ahemanetarako bideak erabiliz. Hauek dira info@baieuskarari.eus elbide elektronikora e-mail bat idatziz, edo webgunean dugun txataren bidez, edo sare sozialen bitartez.